irudipena du askok itxura utxetik, ez barruz ezagutzetik, aibistaratuko banu, ez barruz ezagutzetik, aibistaratuko banu. Askok irudipena du minari naizela zorra, askok irudipena du minari naizela zorra, barea eta gogorra bai barru hautsia ez banu, barea eta gogorra bai barru hautsia ez banu. Askok irudipena du ziur noala gorengo, askok irudipena du ziur noala gorengo, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu. Bukatuko dut, patxarrik oizuen eran, gaurtik aurrera ikusiko da, bageran ala ezgera. Gaurtik aurrera ikusiko da, bageran ala ezgera. Baietxerako ere banu, irautzaile pentsamentuz baietxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du ni beti naizela grazi, askok irudipena du ni beti naizela grazi, egita eginarazi, bai tristurarik ez banu, egita eginarazi, bai tristurarik ez banu. Eta, bueno, ya que estamos, euskal pornoaren horretik animatzen animada, pues ongi etorri izango da, dirudienez, zen falta handia daukagu. Eta ikusi da beharra, nik behar bat ikusi dut, gaur, hitz beharra eta sexua praktikatzeko beharra. Argi eta garbi geratu da, nik uste hori dela bageraren konklusioa. Bagerak aurten 25 urte, haze eskaparatea, ibilbidea luzea dauka, ez da inoren kaltea, eta bertxotan aritu gera, eman digute tartea, naiz ez darrian une honetan, eduki igual nekea, ore handi bada festa hontan, zuen parte izatea. Euskeraz bizi nahi ez duena, nola bihurtu euskaldun, aisialdian eta lanean, guk euskaraz nola jardun. Lehenengo hitzan nola aldatu berdin ezagunta lagun, nolari mutur asko oraindik, guk tiratzeko dauzkagun, guk erantzunik ez daukaguta, jardunez pentsa dezan.